Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Liburu bat gomendatu didate, baina ez dut aurkitu. Zer liburu zehazki? Lakurbanden etika ala politika. Egon beharko luke segundutxo bat. Bai, ale bat dugu. Begira, hortxe izkinan dago. Azken hamarkadetako eta gaur eguneko gure errealitate politikoaren inguruan mintzo da. Gai asko eta askotarikoen artean, dominazioaz eta sektarismoaz. Gutasuna aniztu beharraz eta politika egiteko ezintasunaz. Hau da, politika egiteko obligazioaz. Liburu erresa da, Nik zer edo zer harina nahi nuen, baina... Eixeri lasai eta ardo bat aterako dizut bitartean. Ardo bat? Bai, noski, hau liburu den bat, baina zerbait gehiago da. Joan behar dut gainera. Niri liburuak irakurtzea gustatzen zait burua lasaitzeko. Nahikoa burua uste izaten ditugu egunerokoan. Lasaitzeko? Agian, komiki bat nahiago duzu? Aizu, hau ere hartuko dute, Aizu, nik umetan irakurtzen dituen komikiak. Pentsa, gaur egun, helduek ere komikiak irakurtzen dituztela eta oso bogan daudela helduentzako komikiak. Zuk irakurri duzu? Kasik, liburu den da hontan dagoen guztia irakurria dut. Ongi da. Ia jarri. Segundutxo bat, bazkide txartelik baduzu? Ez? Agian egitea komeni zaizu. Txarteltxo bat utziko dizut eta hurrengo batean, bazkide izango zara dagoeneko. Ongi da. 30 euro. Streameran. Bueno, ondo segi. Ondo segi. Aio.